Bagatoz. Bagatoz ikasleak. Bagatoz gurasoak. Bagatoz profesionalak. Bagatoz Euskal Herri osotik autoeraketaren bidez hezkuntza proiektu herritarra lantzera. Bagatoz. Arrokeriari gabe baina gogotsu. Gure herri txikiak erronka handiak dituela uste dugulako, eta ikastoletan badakigulako, herriarekin batera erronka berriei ilusio zeltzen. Badakigu biharko euskaldunak lanerako prestatzen eta jolasaren bidez ikasten, edo ikasteko moduak asmatzen. Horregatik, bagatoz betiko balioekin eta proiektu berriekin. Bagatoz aldi berrirako irudi berriarekin. Datorrena datorrela, ikastolak bagatoz lanera, heztera, jolastera, sustatzera eta eraldatzera. Ikastolak bagatoz indar berriz.